Eusko Jaurlaritzak langabeziari aurre egiteko plana izenpetu du UGT, Comisiones Obreras eta Confebaskekin. Plan honek hiru ardatz nagusi ditu. Langabeziari aurre egiteko plana hiru ardatzetan oinarritzen da. Pertsonak, orientazioa eta hezkuntza emanez lanpostua lortzeko, enpresak, prestakuntza bere helburuetara lotuz eta lurralde kohesioa. Udal eragileekin lan egingo dugu, enplegu politikaren tokiko dimentsioa indartuz. Gaur Euskadin egoera latzean dauden eremuak ditugu, Ezkerraldea, Enkarterriak, Debabarrena, alegin berezia egin behar dugu hemen, inor alde batera geraz dadin. Gazteek protagonismo nabarmena izango dute plan honetan, hauen artean enplegua sor dadin. Plan honekin, gaztei merkatuan sartzeko bultzada ematen diegu, langabetuen prestakuntzaren beharrak eta enpresen helburuak lotzen ditugu, enplegua berdea sustatzen dugu eta zonalde etxietan eragiten dugu. 321 milioi euro langabeziari aurre egiteko, baina gure enplegu politikak ez dira plan honekin amaitzen. Askotan esan dut, 2012 enpleguaren urtea izan behar da, eta helburu honekin lan egiten jarraituko dugu.